¿Habéis leído a Byung-Chul Han? Es un filósofo coreano que... Saiatzen naiz, bizitzeko beharrezkoak ditudan gauza guztiak, nire box gorrian, zure gorputza, zure irribarrak utxadura, nire alboan ezertzen dena gure zezak. Da zuen eskuek da bihotzek idei. Momentu garratz gozo gazigezak, odolez tatutako eskuak garbitzera. Eguzkitara petroleozko negarrak zikintzen ez gaituen argira. Ilargiak hiriaren begirada gozotan azkagarriak, semaforo gorrita berdeak. Zu eman diazue zinezkoaren. Bomberenea Oiere mekita la pena